Neskak, hementxe gaude, gaua ederki hasi dugu zuek, etxean ere espero dut gurekin gaua ederki hasi izan hemen parrez abiltzanak, hemen ez diate kaso egiten. Zerbakizu zer den programa ukidatzea gaur? Alkantxan dio? Osea, una kosta? Bakizu zer itxuin lehenengo hau zen nuet. Osea, paso. Gehiago. Botella hor bakizu zer den demora den, ean den markatu. Gehiago. Aizue, alaznena. Bai, joala! Alaznena. Pilla barriro, Ilma! Nik ez. Ostia! Itxaipesta tirikiko, ez? Txaitzu saietu beste batik. Ean goite ubila. Banua. Aupa! Beti esan gozo. Kokoa eta purpura. Kendu, Kendu bai. Kauen diro! Petrite igo Alazne, etorri berriz. Banua honekin. Aupa! Gura! Gauza esaten izuen. Hor, azten balima mutilen bat esaten, nik irikiko izuet. Eman izuet, venga, ekarri pixka ixio. Aber, neskak, nire galdera, gaur hemen edaten guztua egia. Baina, zeinek ekarri du janaria? Jatekoa? Jatekoa zeinek ekarri du gaur? Zeinek ekarri du. Zeinek ekarri du. Nik. Besa, serio? Ni dietan nau. Amaia, zu dietan? Kukurutxo dietan. Bueno, neskak, egia esango izuet. Hau, galdera trampoietakoa zan. Ze gaur, greban gaude gudenak. Gu gaur ez deu sukaldian egingo, eta ez deu sukaldian egin. Bueno, normalen enen igutxi xamatu. Ni familia hundia eta autokatuan ez errez. Vale, ni familia ere bat, baina sukaldian gutxi izango zaio ba. Baina, neskak, alare gaur afari berezia eskainiko dizue, sorpresa daukazu entzat. Bakarrik esango izkizut, bitz, endo palabra. Menestra, forala. Eta zeinek egin digun? Badakigu urtezar gauean, familiarekin eta lagunekin egoteaz gain, janari ere oso garrantzitsua dela. Eta guk, gure kolorea berdea dugunez, gaurkoan, gure amaikako festako, afaria ere berdea da. Gabon, Martin, zer moduz? Gabon, oso ondo. Ondo, erakutsi guzu, ze karri diguzun gaurkoan festara, Festa berdea ospatzeko menestra berde bat. Ara, zer nolako itxura daukan, ze zaletu altera menestrak egiten edo? Bueno, nik etxean ikasitakoa, aman etxean ikasitakoa, hau da, bergarako menestra eta, lana badauka, baina gero oso eskertua izaten da, lagunen handik. Eta zein da menestra hon bat egiteko sekretua? Ordu desente sartzia, eta produktu honak izatea, eta produktuak banan egosi, errebosatu, eta, patxaraz, sukaldean patxaraz egin behar da lan. Hau da, presak oso txarrak dira sukaldean aritzeko. Oso, ikusiko dugu beha zer nolako arrakasta duen, orain jarri oso tapa, bestela hemen sartzen den. Bestela janiko dute. Daukanu itxura eta usaiarekin. Bueno, Martinea, zer moduz, arrakasta duen honek platoan? Oso ondo, horrela espero dut. Venga! Martin Garitan no. Gipuzkoako foru aldundi oia, aldun nagusia, foru aldundinik. Aldun nagusia, oia, menestra zale, ikeragarria, amorratua, eta esan dugu, egon dala ordena zuritzen, berduraz, berdura, bilatzen da zeta guretzako. Martin, ze amerikana politia, guapo. Ematen zen plan, txulo piztina bat, baina horrez edo. Etorri da gurekin oso konjuntatu. Gurekin konjuntatu etorri da. Martin txema puxutxo bat, eta bain jarri dut zure menestran. Amaia, zerbitu ya, kristoko zira tabla. Iru. Bueno, eta horrein, ate menestra. Hau atatzeko, apetarroko jarri behar dituz. Ez da euskal osa. Aizu nundo den lanpernak eta langostinoak. Ez da aus. Eta, a ber, koiara... Zia zerra da, bai ez? Zia zerra. Eta zainzurik, eta... Itxura. Itxura. Zenbaten zaten du hor. Bakudena jango dugu. A ber, pasa plater badia. Hori da. Gabon bezala. Ondatako izuet. Hau miren entzako. Fundamentu. Torri. Hori. Ona, beste bat, antzaka. Aizuen eskak, badakizu ezer? Bueno, zue badakizu horletan gurian berria da esan dugu, baina urteko bildugutxo bat egin dugu. Izan ere, urtean, ez dira inbeste saio egin dituguna jo, ez da giten doa, serio? Hain izplatera egin da, baina urteko saioko bildumatxo bat egin dugu. Gauzik onena, gu bitartean, zerbitu bitartean,
zuek ikusi, ze puntutxo batzuk izan ditugu, Saltza nahi Gutxi baina nona.